mugi zaitez, zure seme-alabak ongi mugi daitezen. Ohitura txarrek eragin zuzena dute bizi kalitatean eta gaitz muskulo-eskeletikoak eragiten dituzte. Haurrek errazago sufritzen dituzte mota honetako arazoak oso adin goiztiarretan gainera. 8 urteko haurren 30% diote bizkarreko mina izaten dutela. Gauzak horrela, helduok jarrera arduratsuak hartu behar ditugu eguneroko bizitzan. Garrantzi handia du nola esertzen garen, nola hartzen ditugun gauzak lurretik, nola mugitzen ditugun zama pisutsuak, izan ere, haurrek helduon jokaera kopiatzeko joera dute. Jatorduetan, era egokian eser zaitez. Lurretik pisuak hartzen dituzunean, belaunak dobla itzazu eta ez ezazu bizkarra okertu. Ez zaitez oinpuntetan jarri, albo batera etzanda egizulo, eta ez gora begira. Modu horretan, umeei eredu ona eskainiko diegu. Bestalde, haurrek beren adinera eta altuerara egokituriko altzariak eduki behar dituzte. Hori oso lagungarria da modu egokian egin ditzaten eguneroko zereginak. Ikasi, hortzak garbitu, ohea egin. Haurtzaroan, obesitatea eta sedentarismoa ekiditeko, familiak rol garrantzitsua joka dezake, kirol jarduerak zein kale jolasak bultzatuz. Zuk osasuntsu jokatzen baduzu, haiek osasuntsu hazi eta heziko dira.